Ikusentzuleok, lagunok, adiskideok, ongi etorri. Ongi etorri Tasio Zudupen saio berri batera. Hemen gea Dark Souls 2. Berriz ere... Burdinezko torri hoia berriz ere lagunok. Kostatzen nahi zego zonaldego pasatzea. Baina gaur pasako dugu, dudik gabe. 26 ordu. Ez da gutxi, baina askorez. Askorez ondo pasatzeko. Arre dios. Bueno, gogoratuko zate ikusi zenuenak. Bos zintzo eta jator baten gehiatu ginen. Nola da kontua. Eraztuna, zutakoa jarrita auket. Bale, nik uste pres garela, saiakera azteko, saiakera txo bat eiteko. Venga. Zutondo hau ze klabea, eta nik ez da egin hemen honik. Lehenengo aldiz pasa honunen. Zek zertako duen hemen bi alturila, lehenengo ja hori jarri zeiken, ez? Gauza neko raro duzke joku honek alde hortatik. Baina horrek ez dio xarma kentzen. Gehitu baizik. Ara, hemen dago dordoka. Eman dit ba. Eman dit ba galanta. Beste bat jaso dugu. Kontuatzeako. Tamaina hartu hartzaio. Uff. Horne, nola igesin nahi zor. Oso... nire horretu datu nahiz. Venga. Fraskoa dozatu dugu. Durtoka tonto horrekin, baina bueno. Holako pasatzea lagunok. Ea ba. Paso telekua, Horla ba... Bestea... Palazio zoro hau... Handik iritsi geha... Ulla! Hortaz kontuatu gabe neon! Bituz ez ezenkotetik atea gehan. Hortik atea gago, Didio... Ze zoroa jokunen diseinua, Oso zoroa... Eta oso gozagarria. Ea bat tamaina hartzeion... Bozkor honi. Zetasio, puente! Puente! Bueno, bai, gutxora bera, esan leke baietz. Zemuz ekaitza. Haupa jargi! Ostia. Hildan hau ya, ez? Kontuz, lagunok, kontuz. Zemuzate ekaitza eta hilargi, adiskideok. Venga, biltz. Nahiko nere ordu zea da hau, ekaitza. Nahiko nere ordu oikoa da, astelen eguerdia. Nik ordutek erraro uzket eta... hola, biltzen ez. Ai... Egurra eman digu, Ez diot bate tamaina hartu behingoz. Ez dakit zein dan klabea hemen. Pentsatzet urbildu eta urrundu inberkoetela. Baina, bueno, kusiko dugu. Telefonoa joka, ez da momentua, lagunok. Venga, emon... Ea ba. Ostia, azutan euken hau. Aber pasatzean. Bai. Zure Shenmueko ordutegia, bai, da Death Stranding eta... Eta, bueno, astelen askotan itet, Dark Soulsen baina ina izenene. Normalen ez da inorreoten, ekaitza puente zu dukezu igual. Ze normalen orduntan etxa dutan ikusten. Normalen bai unliz, da... Olako ocioso batzuk diotea. Ojo truquilloa, Ojo truquilloa hartzen hasi naizela.
Ekaitza autonomoa eta askotan dauka libre. Bos honek motela emateu ez, bai. Hostiako bat emate izun arte. Zua otako. Tak. Sartu dut, eskuka da. Ah, ez! Ah. Hostia, ze azkar hartu joten trukilloa, Ahí ba, itzaiteatik, hostiako. Uf, kontu, zer dator. Ah. Kolpe sutsua izan da hori. Esan dut, ja, irula ordenak euken dizkio eta arratu nahi, esan dut, ze azkar hartu batu duten trukilloa. Handik 5 segundura, hilda. Oikoa jokuntan, oikoa. Ekaitzak askotan dauka libre. Bai, askotan ordu enten ikusten euteianak izatea lanen, kakotxarten lanen aidan jendea, lan aiteko plantatan aidan jendea. Behirau igual baita, tuzun eskutun suan aurka zemuz. Hori behirauta dago, ilargi, aurreko bosare zu bara zan. Zuantzako ekipazio maksimokin, no? Kamarerontzako orduuna da ere, bai. Me caben dios. Jokonek azkar geistetxu arrokeriak. Gaur ez baten denboa? Hosti. Jak. Guazen, ba, ber, pixka dia kontrolauta dago, Ez du zaila ematen, gero kolpe zutxu hori, ba, eskiba behar nuen igual. Ni zeramika klasetara noa astelenetan, 3etan. Eta datozen ia guztiak dira kamareroak. Guai, Hostia. Jak. Venga, segi hola. Astelenetan libre edukatelako. Descanso semanal. Bos hau markatu gabe hobeto. Bai, Ja, hola mateko. Ja, lehen momentuaten pentsau dute, baina ikusiot markauta nahiko ondoen itzala eta, ba. Hostia! Hostia, kontuz! Kontuz, Tasio! Jode! Me caben dios! Gazta egiteko molde bat egiten ari nahiz orain, molde klasiko bat. Eharra. Jarri bat denetarik, zeizea sortzen. Ekaitza hori galdetu izu eta erantzuna zen. Ados, gaur egun plastikozkoa erabiltzen dira. Plastikozkoak erabiltzen dira, baina ni tradizionala naiz. Ondo, txuku nahi da gehatzen. Ekaitza, hobeto egin izan fijauta enemigoa, Ulertzet, hobea dela fijau gabe, baina fijatzei utzi jotenetik guztiak bata besten atzetik etorri dira. Berez fijatu ingoet. Estabilidade bat ematezian horrek. Caben dios. Jode. Hil berdet,
bere gorputzera bideratzen zaitu eta ez besora. Bai, fijatzea mierda bada, ezin duzulako apuntatu ondo. Bere gorputzera bideratzen zaitu eta ez besora. Berriz dudatan jarri nazu. Ez da izango tengo. Bihotzak eskatzeiten engot momentun. Kaixo, viejo rey de hierro. Horra didez emango nion, fijatu izan ez bano. Jack! Jack! Uf, haze hostia sorta eman dioten. Hori ze! Nolaten sartua kolpe hori? Kaben dio. Bai, hor sendatu inbar nahi da ez tonto nahi ten hile. Venga! Venga! Gertatzen dena ohituta zaudetela fijatuta jolastera, eta ez dakizu fijatu gabe jolasten. Horretan adoz bai, hilerrik onartu du, eta nire onartzea beste erremedio ekitza didatzen. Enu nahi baina. Jartzen bosan aurretik. Hor ez da dirakurri, hilerrik zoze jarri gula ustat. Baina ez da dirakurri. Hemen txata pasatzea eta ja ez da rekuperatzeik. Hola da playeko emisioa. Zintzo eta jatorra. Batxata irakurtzak ondo dago, ze oso biztan gatzaitor, eta lista hundi dauketu baita. Hemen deu! Truko hartu dute duten, Zaiteatik, beste hostia bat. Ala. Jo! Atzeko azan, okerreko aldea jo naiz. Hostia, hain beste hemenengo azai. Kaben dios. Venga, hostia. Jode. Arraroa ikusi dut eta pentsatu nora doa gure tasio. Galduta. Venga. Golpe txarroiek ebitatze bali maiteu. Inda dago bosa, baina, karo. Golpe txarrak sartzea eta... Hostia, igual invokazio bat, berko nuke. Yep. Hostia, hori nola sartu da kolpe hori? Hain, sendatu inbernu, da ez tonto nahi. Beste da sartze baitu baina hilda nago. Joder. Ez dauke invokazio bat iteko pinta bosonek. Zertako invokatu gara hemen. Ez datengo. Inbertena tontona gutxi goin. Hostia. Animo... Bada gero, hasierako bosak segituen pasatzen ditu da... Bengo gehiago kostatzea. Mal dio. Esto ez dutela eman, joder. Kaixo! Mende horazio mutua. Zemuz. Erki, gero arte.
PlayStation 6... Ja junda, ez dizu entzun. Venga, hostia. Jack, oin ondo hasi da. Ah. Arrazoi du gaitzak, hemen fijatzea tontakeri izan barra. Behitu ze pasatzean ez fijatzeatik. Kabenzotz... Lasai, arezko gabe, gozozuk esatezun maun... Joko ean nekosoa bihurtzen nahi da, Gaurreko zuzeneko neola egin itzan, gaurre bai. Ondo, hasiza, bai, baina gero... Momentu batzutan ez dakit ondo zein. Hemen gauza garbi duki behar dira. Jo, ez dut eman, hostia. Hor, segun zen momentuan harrapatzea izun. Hostia, ez zen titanita utzeko. Venga, bagoaz. Mazazpi minutu da makizkigu. Hil da hil. Ja, bengo saiakera hontan. Ez dakit fijatu, ez fijatu. Hostia. Bakit ekaitzak arrazi daukela, baina, karo. Ez bakit jokatzen fijatu gabe, Bai, gaina, eskailera estudietan oso traiziendo jarreia tortoka. Bai, oso. Esku neban bernean. Harrapatu inau. Kolpe txarra. Fijatu. Hostia. Ez que hor komeni da. Igual, fijatu jarritaken du. Fijazio jarritaken dure bilaik, Ez que horita unen bere muturra aspira sartzea komenia. Emunea. Arzeitu nuen. Jak. Muturra aspira. Ikusi aldezu hori. Kolpe batea gau naiz. Kabenzotz. Bultzakak inero inaiz zehara. Ze txarra. Gauza raro kiteatik, Berez horita unen... Hortxe zen, bai. Usted ja kolpe guzti ikasi dutela. Eta baina, garbigo duketzen behar den. Venga. Dordoko hori desagertuko egunen baten, ez? Hondik hemen aldago? Bai. Jode.
Hala, venga. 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 Vale, fijatu gabe jokatuko, Vale, ekaitza. Ekaitza style. Jak. Hartu jau trukoa. Zengo egu zoen. Truko. Venga. Aspira. Jak. Eutxe, kontrolpen dakazu ja. Bai, egia da. Eskun. Ai, eskapo indet. Ah, hostia, kontuz. Uf, kontuz. Aspira. Bizik nago. Esto no da, neola. Ai. Vale, ondo ira. Uf, kontuz. Zenbero. Zertan hoi? Sendatu. Va, pazientzeken, Venga. Ah, eskua! Hostia, hortxe, kolpe bat hobi, Ba, lasai, Uf, kontuz, estamina jote zaizu zuakin hori da txarnak. Sendatu. Bai, sendatu, join berni honi igual. Sendatu eta hostik. Gran alma abrazada. Alma de viejo rey de hierro. Aupa. Erruita mala humilla. Venga. Ona. Osona. Narruixo zoneon, Ondo intzu sendatzen, Bai. Bai, eska konservadorea izan da, baina ondo indatu, bai. Zendago ez banitzan, igual kolpea sartuko nion, eta gero beste da jaso, eta hil... Ondo... Bestela kolpe txar batekin hildatzen den, ya lo creo. Trofeo ganado. Hoguera del Torreón de Hierro. Se ha reavivado una hoguera primigenia. Eta horrek zesan nahi du? Kaka! Hoguera primigenia da... Ustea, bakarrik hortik beste numaita biajodeik ez zula, baina ezingo du buelta hau neon lekura, ez? Bueno, ez dakit. Baina, dena den, inbehar deuna bakizu zer dan. Nivela hiego tope. Tope. Arimaik? Ez aldi gutxi. Ba, hemen do. Consigue almas infinitas o quizá... Hostia. Nola infinitas? Hostia, aguante ego. Ze pasatzea arima honekin? Hau bakizue? Fenez fiatzen, Infinitas? Venga, ba. Konsumitu ingo, ia ze pasatzen. Hogeita 5.000. Zotzara inbesteak ore. Norbait egotera itxoen galdetzeko. Ba ez, itxoen jaindet. Ni konfiantza auket nire burungan. Jesus, que timo.
Edo zer gauza egiteko joku hontan, ze lehenengo aldiz joko honen Keystone Barbariade egin nitun, eta pasatzea lortu nun, eta askoz txarra honitzen, orduan, horretik ditut gauzak lasai. Eta problemek. Venga. Vitalidad, 36. Fuerza, aguante, vitalidad. Orden hortan erabat ditut. Bigorta eta habilidad, hor utziko ditut momentuz. Norbaitek kontrakoa esan arte. Norbaitek esan arte. Namala mila, kingeatu beha. Zenbat behar dia, bat iteko. 17.000, ai, txekata. Erdibiden gatu beha, baina, bueno. Hostia, a ber, ze soto notan genden. Ezin dugu joan horrea, Baina zeo zezeon, aurrea junda zeo zezeon. Hori ondo biratu behar da. Lortu dut ekaitza, bai, fijatu gabe azkenen. Justo hango ze arrazoia zen eukelako. Justo komunera joan naiz. Fijatu gabe, bai. Bai, kostau bintzaitu onartzea, baina hobea zen, teknika hobea zen, bai. Kostau bintzait ikastea nola moitu. Baina ja tamaina hartu jotenen, koserri kantar izan da. Beti edukat arrazoia eta zezu dupe. Hori gogoratu behar duzu, Ah. Ba, esango zuekaitza. Lortu balin bat zertan nahi naiz. Berriz leku gala juten, eske... Armadura corazada, ojo, Asuntoa... Hor da, hola. Zutondo primigenio bat. Bueno, kosari kantar. Sufritzen azken momentura arte, ipurdi mazaiak estu, onartu. Bai, egida. Onartu inberkoetu, bai, egida. Ba, hemen zeon, zutondo bat, maiula eramate zaizuna zuzenen, eramate zaituna, eta gero ezin da honea etorri. Zutondo honta ezin da etorri. Ez da gitzeatik induen oire. Oire, joku dozken gauza raro bat gehiago da. Baina ezin zan belta. Lordokaren armadura jantzi dezakezu. Kustezu hau! Mandoa izoratzen nahi da, jode. Lordokaren armadura jantzi dezakezu, ba, probatu ingo dugu. Nola izena zuen? Armadura corazada, hau da. Bai, bello. Hala, ze hona! Niri batzutan gertatzen zait hori ere, bai, bueltak ematearena, baina gero pasatzen zaio. Ados. Pixu, oso astuna. Pixu gehiago duket. Probau kroketa bai, hoxe dindet eta ez zai guztau. Nahi gustatzen zaitena, hau da. Gustatzen zaiten txanoa, hau da. Ez da bi. Ez horra, ez da bi. Gustatzen zaiten txanoa, hau da. Ez, hori ez. Ez que, a ber, nahi berez gustatzen zait tasion melena luzitzea, baina... Bate unez ezin da. Orduan, ba, momentu zola jantziko gea, en plan guai. Bandolero, ez du peatzen ez, kolorek. Hori dordoko baino bitxo bola dirudi, pixua, bai. Baina guain bakarrik hain naiz, fashion aldetik, Beitu hola ze fashion. Melena baino gehiago kalbak luzitzea zu guztoko, bai. Beitu hola ze fashion. Ba, txapela igual, no komentze, no? Beitu hola beto. Hola beto gaz. Ojo, hauze! Nola esaten da bitxo bola euskaraz? Ez dakit, ez dakit. Neiko fashion horrela. Ondo, ezta? Elegante ez? Piskat asesinoen serie bat ematet, egia zen, baina, bueno. Aizue, ikustalde zue hau. Nora goaz, lagunok. Xemorro bola. Nora goaz, lagunok. Ojo! Ojo, ojito no goazen, lagunok. Broma gutxi hemen, Bueno,
bueno. Hau bastante guapo hau, Suge movida hau, Bueno. Zer dago? Bate bat pasa ezin dena, cerrada. Cerradísima, Tokio Elantia. Nien ez goatzen hontaz, Torreko nintzen, baina uste DLC bateagoa zela. La señal escrita aquí está siendo canalizada desde algún lugar lejano. Uf, qué guapo. Qué guapo. Alde honetan ez dugu zer, espalin badago zea bat. Mulo irulosio bat. Ez da hola irikitzen gaina, baina bueno, igual da, horrez ez dago. Argita garbi. Eta hemen ze. Ze. Zer ez? Lagunok, ze pasatzea txontan? Ze pasatzea hemen? DLC bateko bidea, baina oendik ezin da jounaz. Hala dirudi ez? Zuze gehiago inmerkoa. Ostia, ba... A ber, bloko baten apunta berkoet unea etorkizunen etortzeko, Nire zagatzen hau jakin be, Hore gaina, a ber, ikusen zulia espaldi agindu nien DLC guztik ingo genitula. Ba, nik uste berandugu etortzeko gala. Baina, bueno, akorda behar dugu kukurutxa esaten da bitxobola. Iztegin behiratu zu? Ekaitza? Ondo? Ba, a ber. Lagunok ikusuntzuleok burun hartu leku hau. Leku burun hartu behar dugu, etorkizunen etortzeko. Iztegian ez, bitxobola ez delako hartzen. Kukurutxa, eno erantzuna. Bitxobola kotxinilla da. Burun hartu, leku hau lagunok. Eta bikipen bilatu dut kotxinilla. Ikerketa lan sakona, Eta gero euskaraz jarri dut. Kukurutxa. Ba... Bitxo lagunok. Gogoan izan behar deu. Jefe hortan... Jefe horren ondon zeola DLC bateko bidea. Zentorkizunen, bide hori hartu ingo du. Momentu zorrutzeko dugu. Beraz. Goazen aurrea. Hau pasatu dugu, eta hau, Bosques Sombríos. Nia, antiguo kelarre. Hone iritsi nintzen, ez dut esango nondik, ze ilargik etzun ikusi, eta ilargik ez dakit noa iristean. Eta momentu batean ilargik esango, ostia, nondi segi behar da, ez dakit. Eta nik ez diot esango. Egola, ostia, hau ze. Hostia. Ora. Piedra básica. Vale, mendik da, ez? Hostia, ja mandoa gauza raro egiten izan, ja. Ze maltzurra zean, bai, alaxe naiz. Az. Hostia. Kuadrilla. Era nola zen historia hau? Arimatu itxai dozunetik bihotzilu naukazu. Egia da hori izan da. Kauen la hostia. Markamen eskatzi zuet anuntzi dukusitu zuen ikusentzulei, Desafiliatzeko eskaera bialdu behar dut itxea, haber noiz iten kaso. Haber noiz bialtzeten, da gero haber noiz iten kaso. Ze txarra hori, ze txarra. Usteltzen nahi zaitarik nuen. Ai, veneno bengo naizela. Eta hil.
Parri, parri. Egin parri. Gueko izan bihurtzen. A ver, parri ingoet ba. Justo ezpataik etzeuken egin diot parri. Joder. A ver, ez da bide ikutzi... Albon, ez. Vale. Piedra de cierre de farros. Ondo, farros koskor bat lortu dugu. Ara? A ver, hostia, parri inberdiot. Jo, eske... Espata dukena, ez da, a ver, hoi parri indaike eskukin emate izuenen. Bat akatu bet. Ara, honi parri diotan. Ez da posible dan, Gehiago entrenatu behar da. Bai, parri asuntoa... Ez dauket bate entrenauta. Entrenatu nuen. Dark Souls batan bukaeran beharrezkoa zalako. Eta ez da, beste parri sesio ikindetan noiz baita. Hau, joku osoa pasau nuen Dark Souls bia parri ingabe eta ni uste parri intzeikela jakin gabe. Ostia, ojo, harimak, Mazazpi mila, egun da horreita baritu. Atzo Tyson Furyren burruka ikusi nuen. Horre bai kriston parriak sartzen dituela. Real life parri. A ver, zein da Tyson Fury? Mike Tyson ez da? Zein da? Beste boxeadore bat, edo? Ze burruka? Boxealari bat? Oie. Ostia, eta Tyson dauka izena? Ostia, hemen 3 bide daude, Argi eta garbi jakin behar dugu, hemen 3 bide darela. Eta, oi. Mike Tysonen gatik jarri zioten izena. Ostia, osea, orduan jaiotzetik ja bere bidea markauta zeon, ez? Eta, zer da, bisu astunekoa edo... Ostia, ojo hemen, Ojo hemen. Astunekoa, bai, ostia. Osea, dana guraso pentsauta bezala atea zan. 2 metro eta 5 zentimetro. Nuko benio. Ta abizena Fury dauke, hori artistikoa. Bere berezkoa. Bai. Nuko benio. Hori da abizena. Boa, zer dia ikustezin batzuk. Ezin zai eman. Hori da asuntoa, ez? Ezin zaiela eman. Ezin zai eman, belar bat oso zartu erkoet. Kaben dios. Alde, Akatu ernagoa. Artistikoa, The Gypsy King. Osea, ze hijitoa baina tipoa. Zero makina. Zer da hau? Jon Andreok. Zer txiste da hau? Iail naiz. A ver, Gofre hori. Hosti. Iragarkirik ez. Andagi, burgando en la herida, eraztun bat jasoet. Kabenzotz, Desafiliatzeko mezua gonik ez dut bialdu, eta noiz eten kaso Twitchek. Noiz bialtzeten, hori da zailagoa.
Gypsy en plan Peaky Blinders edo Snatch Cerdos y Diamantes. Joseus. Ze tipoa, Tyson Fury. Zuk ez altzen un, handagi. Tyson Fury. Tipo bat, jaio zan. Tyson jarri zen izena Mike Tysoneatik. Eta beak, izena ikaso egin da, boxeadore bihurtu zen, 2 metro eta 5 centimetro, eta kriston hostik banatzeitu gain. Zer hitz izu. Iritsi naiz nun baitea. Dio. Dio, handagik. Dio. Eskerrik asko eta agur. Zenbat anuntzio. Hostia. Bueno, eskerrik asko eta agur. Ongi etorri. Markamenak eskatzezkizut anuntziokatik. Kendu inain nitu, baina ezin izanun, da bain Twitcha idatzi behar dut, desafiliatzeko, eta, bueno, asuntoa komplikatu inda, eta ni hainez sufritzen anuntzio ikustu dituzuelako. Tyson Classic baino hobea da gainera. Negitzait bate agertu, adblockak funtzionatzen du Twitchen ere, bai, funtzionatzen mendu, bai. Funtzionatzen mendu. Hostia, kontuz pozoin egin. Bai, handaki, funtzionatzen mendu. Eskerrik asko eta agur, oparitxo bat ematera nator. Asmatu zer. Esaldi bat? Eskerrik asko eta agur. Esaldi bat izangoa? Opari hori? Ez. Jode, eskerrik asko eta agur. Ez dakitze izan daiken oparitxoa. Twitcheko oparin bat? Hau da, Primesito bat edo holako historien bat? Bai! Ara! Joder, eskerrik asko eta agur. Karo, hori bite bali mehazu ni seguro askoen nahi zentareko, ze hemen playak ez eta bisa horreiten. Baina zure izenari ohore eginez eskerrik asko esango izute, zure izena lehenengo partea bakarrik agurrez, zetutaina azkar agurtuko. Orduan agur! Jode, eskerrik asko eta agur. Eskerrik asko eta agur. Ara, jode, men... Zutondo bat topatu berko genuke, ez? Zer doi? Maldizinua, Vale, pues allá vamos a echar. Oparitxoa jaso ez dugu ba, eskarrik asko eta agurren partetik. Zer dan Twitcheko bizimoan sorpresak, enoreko sorpresak. Eman dugu Primesito bat, diru ba, azken finean, netzako. Eta bere izenak zion bezala, eskarrik asko eta agur esan, eta jo ninda. Jode, hor da, hola, zutondoa. Galdu inaiz, emeste emoziokin. Galdu inaiz. Ja, bueno, susmo auket eskerrik asko eta agur hori ilargi dala, ze... Justo azalduanen ilargi etzeon, eskarraro eritzu zaitoi. Mentxo da bere kontu sekundari bat izango zala. Esmatu oteet. Ostia, horrekora nola jute otea. Ostia, ikuste zin hauekin ja bale, ez? Ezintzai, eman, ezintzai, bai, eman daike, Ostia, eman daikela. Jak? Jargi, zualtzina eskerrik asko eta agur. Ba, ber, ojo, ja, hortxe gare.
Hortxe bare maila bat igotzeko Leicester. Ozen bat zan, 17.000 zan. Bai. No etorria, a ver. Vale, bosque sombríos. Hemen hirugarren zen gaude, ruina sombria zen. Vale, ondo. Eta... Claro, beste bideo batzuk utziteu. Algun, igual bideoiek zabaltzea izango netzakea proposena bain. Proba ezagun. Bide gurutze hortan, irubide zeren, eta eskubitako hartu dugu, okerrezpanago. Claro, eskubitakon bertane, nik eskubitain eta gero berriz eskubitain dut okerrezpanago. Eta igual beste egiten bate ondoa, eta niz enterau. Oh, eske betxo. Un baso badao. Beste nubait eritxeko nahiz igual emendik? Betxo hemen objetu bat. Claro, hemen dana biratu behar dala unok. Hostia, eta hau? Hola. Leave me be. I like it quiet. Leave me be. Oso guaimi agotxa, Pena norbait ez daula. What business have you here, traveller? You may call me Vengal, if I deserve a name in this sorry state. Bai, egia da pixkat polputo arrastra It is daula. rare to flap these gums. This is pleasant. Long ago, I was hired to defend the kingdom. I remember a long, brutal fight, and then somebody killed me. So I thought. I came to and found myself like this. I don't know what explains it, but it's not so bad, really. Now I watch the days go by and gaze at the night sky, thinking of the finer things, far removed from war. I'd grown weary of battle, but did not realize it until now. Until now. I know not what brings you on this journey, nor will I deign to ask. You may bear a great burden, but don't we all? I prefer to stay my distance. But I want to warn you of something. My body. I see visions. My body, headless, raging without me. My body wielding my sword, a sword forged only to kill. My body will show no mercy. If you see the wretched thing, stay far away. Stay far away. I learn new things every day. Things never learned in battle. And, thanks to you, I've recalled the joy of conversation. Aparecho mata, If I can help you, if you require something, do speak up. Ara, gauza saltzituta. Saltzailea eta Claymora. Ba. Gran flecha destructiva. Ondo. I cannot lie. Sometimes I wonder what's become of the kingdom. I was a hired hand, yes, but we soldiers stared death in the eye together. And for His Highness, I am afraid. But perhaps it's for the best. We knew not what we fought for. I was born in Feroza, a land in the distant east. When I was born, we were already mired in prolonged conflict with our neighbor. Eventually, our kingdom fell. It's been a sellsword. All I ever knew was war.
and I can what a fool I was. Farewell. Hau, itzaiteko gogoa, De dio. Hasieran leave me eta zea, baina gero, hasi ganen, karreril hartu honen, nahi dituen esaldi politiak hartu, gero norbaitei esateko, eta errepertorioak gehitzeko. Ja, hau txazuken oso politia, baina ez esaldi kinda naiz gehiago, Berez gora ju naiz, eske oin ingurudan nahi eta esploratu ondo. Bakit norbait etorriko la de hostias ematea, baina... Ara? No iritsi gea? Ah, lehengo lekura. Bale, lehengo zutondoa. Bai, bueno, askoz gehiago ez da hongo, seguro asko. Baina, oin orientazioa galdu indet. Ah. Hemendik. Epa, hemendik nagoaz. Ah, guantxe hongean lekura. Vale. Vale, hori, hasierako lekutik ezkerreta zan. Enfrentea jute ba naiz. Abaitu, hemen objektu bat. Ezkerreta junda, gauzoiek zeren da. Eskubita junda, ez dakit lehenko gofrean guan. Bai, hau izan gofrean lekua. Etxe hori azaltzealako. Bai, oida. Kontu zoin. Baina nor botatzea izkizu tiroak, holako mamu batek. Aurkitu duzu edo trampa bat da. Azaldu itea nik uste, Mamutxo bat bezala azaltzea. Ikusitea bere silueta pixkat. Baina behi izintzaio eman. Oker ez banago, Ze leku diferentetan azaldu zait. Trampa bat izan bazan... Epa! Zer da hau lagunok? Trampa bat zan nunbait? Baina olako beste bat izango zean. Kofrea daun lekun. Ez, hau zega da, hau mamua da. Argita argi eskentzun itea nola bueltak aidan da hori. Eta hemendik no iriste gea? Nunbaitea iriste gea? Bai hola, hostia. Bai hola, hostia. Kontuz mamua torrela. Hostia, klorantin... Berazton bat. Ona. Eta hemendik eskilara horiek izango ja, ez? Hemendik burungo soton hori izangoa. Bai. Bueno, oin gontan bai izango nuke ja... Exploratu daula era bat, lekoa. Epa. Zea bat. Aldizinua ematen... Gato benenua, ozta izerdan. Epa.
Ados. A ver, jazarlea zan berriz, Vale, venga. Vale, esploratu du alde hori. Ez gai, bateari mehi biltzen. Hori esan berra dago. Vale, eskuitako inda, baina ezkerretako jongo naiz. Zein da bilor? Zein ega? Ondo barkeroa, amen. Bueno. Zea. Hola. Maiulara goaz lagunok. Bakizu zerta. Ai, dei batzu dauzket. Kamen sos. Gero dituko jat. Majul. Bearer of the curse, seek lest this... Eunda malau nivela, Eunda malau. Bueno. Vale, eskuiko bidea ingo dut, ardikoa gero kotzeko du. Hain ez dana iten nere burun pixkat ordenauta gero ez azteko. Ez usteko lekuik esploratu gabe aztuta. Eskuikoa egin indau eta beste zutondo bat iritsi gea, gero jongo gana. Beraz baina ezkerretakoa, tokatzegu. Hostia. Txetauta gaudelako, holako momentu txarrak hilgabe pasatzeitau. Hola. Hostia, harima batzuk inventarion dauzket. Horretzeko itau, urrungo maiola jute gainako. Dago. Eroni parri martzaio kaitzak esan lehen. Jak. Ona, zagit ikusi zuen ekaitza, baina zure holkoik kaso indiot beste behin. Hacha media luna mata dragones, escudo de halcón dorado. Igual eskudo hobe bat jazten hasteko gara izango, ez? Lehen...
gutxiko pixatzeu. Araun armadura honen hartzen ari naiz ja eraso fisiko normalak biltzeko. 29, dordokan aina, 29 pixatze ditu ikaragarrizkoa. Beraz, hau da, daukagun honen momentun. Ojo. 85 honek. Zuma pixatzeu, 9,4, gehitxo izango hori. Bitu, hau nena. Eta galtzak, 0,2, 96, onda bat, 0,8, 0,4, hau gartu bitut, momentuz. Ea kroketa, kroketa ja gaizki. Zenbatetik pasatzen naiz, hori behiratu nahiken. Bitu, galtzagoekin ja, ondo. Hauken ez. Bitu, galtzaz kasa gantzeko ite dut aurrea. Ondo, segi ba. Uste hemen zaze baldago ba. Hemen dido bidea... Ostia, eta eraztuna zean auket. Suana eta nahi kodiziosa, guztia zait dakizuen bezala. Hone ezin deus hartu. Busca más poderosas. Jode, gogoan hartzeko beste bide bat, apuntatzen hasi horkot. Koadernokin etorri horkot jokatzea. Ezkerretako bidea zan, ez? Bai. Ea lortzen duen ez desafiliatzea. Jargi, zueltzinan eskerrik askota agur. Esan egia, baina hemen ez dago inor. Zueltzinan. Zintzen eskerrik askota agur. Zuzeneko bigarren prima. Si. Ar. Ze dinozu? Bi prime eman dizkazula gaur? Bi prime zito? Bat zure izanen da bestea eskerrik askota agurren izanen? Ar, hori posible alda. Apunta hori behar dut, benetan, igual zoro erituko zaizu, baina... Apunta hori behar dut, hilen ez dauka, kuadernillo askura. Enitzon, trenetik geizten emilen tabuz hartzen. Enitzan ni, oin irakurri dut txatian. Aibala hostia, zein izango zan? Zuetako bat izango zan izen horrekin, porque baten nola ez ezagun bat azalduta prime matea. Eskerrik askota agur izenakin. A ber, apuntamen behar dut pendiente uste gauzak. Zer bestela bastengo zait. Eta pendiente uste duna da. Batetik. Bifurcación en ruinasetik. Joder. Gaizkin izia zen con mis dedos rechonchos. Bai hoi da, baina honitzan ni. De dio. A ver, estoy ingonez azkenan. Prime bitartez. Bifurcación en ruinasetik ezkerretako bidea zan, ez? Hau da... Mendik zan, ez? Hori da, ezkerretako bidea zan. Vale. 。
Barkako jazuela apuntatzea, baina... Osea, hauek dira leku batzuk ezin dutenako inbisita hau etorkizunen etorri behar detena, baina bos konkretu batzuk pasautakon, daula. Ezin da ibili izen aldatzen. Amazoneko kontuakin binkulauta dago Prima. Ja, baina Amazoneko beste kontu bat eukitzezu ez, ose? Ose. Ni izen gainago, ilargi. Mapa marrazen hasi beharko zu. Eta bestea zan, baina izango izan duntzan bestea. Izango izan nire burui. Da, Torreón de Hierrotik, ídolo de Aegil etik. Ídolo de... Ba, hori apuntotan nahikoa. Torreón de Hierro, ídolo de Aegil. Ondo... Guazen... Jode, ba... La hostia. Ba, eskerrik asko eta agur izeneko personaje etorri da, Prime bat eman eta jurin da, eta... No, zai zein dan, zai nahiko eskertu joten. En fin. En fin. Bueno, jendek ba aki, eskerrik asko eta agurrek ebazekin. Ezin diazula Prime eman daia, idatzin behar diazula, opari bat ematean ator, eta bar, porque ez dela nahi zenteatzen. Zela ez den jakiten. Behitu zinteko numen. Ipogotamo ipur gozoa. Uf, akatu naula. Akatzeko. Me caben dios. Zein itzan, kroketa eskasa egiten? Bai. Jode. Eta justo... Nik hau ja akatu nun bere garaien, Hasieran. Hostia, kontuz. Baldator. Jode. Guazen. Ai. Uf. Nahi zil, baina oso gutxi batik, Noño dator. Jode. Ze kristo pasada ekipoakin. Ze kristo pasada. Euneko irurita maikako malauen, hola, joder. Jode. Zotz, bai. Torri bain. Ibo botamo ipurgozo. Benotazio. Bueno, ekaitza. Joan behar dut. Ekaitza. Zueltzenan eskerrik asko eta agur. Ceramikara noa. Kamen dios. Jode, hipopotamo ipurgozoa. Ekaitza, ondo pasa ceramikan. Ondo izan. Eta zueltzenan eskerrik asko eta agur. Arre, oain susmorekin nao. Zuetako norbait zala, baina, en fin. Zer dinoiz jakingo igual. Ni ez nintzen eskerrik asko eta agur. Ni ez nahi zain majua. Kaben zotz. Zein otzezan. Ekaitza, ondo pasa. Ondo pasa gazta molde geiten. Ondo engozan zuzeneko bat, gazta molde geiten. Ekaitza. Zaindu familia. A ver, hostia. Bueno, hipopotamo ipurgozo hau akabo arteko pakaik ez izango, ez da.
Enredatu ega goin hipopotamo ipurgozoakin. Hostia. Eta, hauek xomorro hauek zer dira? Moxorro, xomorro. Torri por ez. Hostia, ze txakur zikina. Ze txakur zorritxu ba. Urren arte ekaitza ilergik alako baten. Alako baten. Asalduta desagertuz nabil. Irismen arazoak ez da ilergi. Ja, etxen. Ondo. Anillo de lágrima de piedra roja. Hostia, lehene. Pare ateraztun berri dauzkeu eta ez dut ikusi hondik. Zer dian. Nuntze biltza rinotartalok agertzeko? Zuk rinotartalo hitz duzu eta nik bakizun nola hitz duten. Hipopotamo ipurgozoa ditze nik. Ontsa esmo dute, baina. Ea, eraztun berri horiek zer dian, a ver. Antiguo anillo del sol. Explota al superar el límite de daños. Bueno. Produce el daño de las caídas. Vinculación, jarri taukeu, recuperación. Vale. Bat dago interesantea dela, ez zehala hiltzen, eraztuna puska oiteala. Interesantea momentu txarretan jazteko. Bueno, interesantea hariman bilazoa zenen jartzeko igual, ez? Bueno, aspertu naiz, hau denak irakurtzen. Oso daude. Karga maksimoa mate egiten bat oitu, baina nahiagoet kodiziosa jarri, eske oso kodiziosoa naiz. Jesus, hainbeste eraztunekin patriarka ematezu. Bai, aberaztuta nau. Beraz. Ara? Hemen beste, hostia. Presenta el símbolo del rey. Honeare ezin devotorio, bengoz. Ostra, beste leku bat utzi genuen nolakoa símbolo del reyena, Egia esan oso ipurdi sexia du reino tartaloko, bai. Onartu, serpiente kodiziosa da zure gustokona. Ba, egia da. Nola garbitu duen tipo hori. Oso gogorra zirudien tipo hori nola garbitu duen. Bueno, hemen garbi dago ezin daula sartu el símbolo del rey aurkeztu arte. Jode, ba, apuntatzen segi berdet, Apuntatzen segi berdet utzi ditugun lekuk, sartu gabe. Ea ba. Hau zan, ezkerretako bidea bat eta erdiko bidea bestea. Eta gero... Ondo juntzea biden, ilargi. Ondo juntzea trenen. Eta gero... Ostia!
Ai, behat, saltxitxa hauekin idatzi ezin da. Gero. Beste badao, presenta el symbol rei guatuko zehazu, ilargi. Nola beste lekua daun olakoa. Eta ni seguru nago genitula danak bisitau lehenengo aldiz pasau nuen jokua, Seguru baina, Bai, oso ondo poste naiz, uzazu bideiari fina. Ba, beste bat utzi gendun ahazturik. 6 etorri da gaina, ondo kalkulatu. Guatzaltzea, Bosque de los Gigantes Caídos en Okerespan nago. Hemen, Descanso del Soldado, ez horrez. Ezkerreko bidea hartu. Ezkerreko bidea hartu? Ez, ezkerretik ezin da, Ezkerrekoa eta ardikoa etorkizunen bultatzeko bideek dira. Oin, eskubikotik joan behar dugu, baina ja jun geha eta bide hori ja beste zutondo baten daukegu. Baina ez geha oindik gara jungo, hau da, Ruinas Sombrias. Ez geha oindik gara jungo, ze nik nahi dut ikusi gauza bat. Apuntatzeko, ez azteko. Iraganeko lekutara goaz berriz. Eta nahi eta apunta hau, ja baina agenda bezala apuntatzet, ze lekuta bultatu behar den, ze kompletionist, osoik nahi deten jokua. Bestea bultatu behar dena zea da. Ostia, ja bauket eroitzekoa. Boa, ojo zein behar duen, Ojo zein behar duen, ja bauket katuan eraztuna. Puf, ojo jarri zein behar duen noin. A flipar, A flipar en colores, Hau ja gixaxo, guretzat? Jatxeta guea? Ez digo, ez erriten hauek. Ea zemak intziten kolpeatekin. Ze gauza? Batez. Boa, jargi flipa emazu, Hor bera salto egin. Argi eta garbi. Hor bera salto egin behar dugu argi eta garbi. Ara, behitu hortikan noa goazen. Ostia, hoi magin noa goazen hortik. Venga. Katu ba, hemen do. Vale, bazpare... Estrusa. Beitu ze ondo. Eta hor leku hori dago, horre ondo gare. Eta hemen zer dago, hemen zuba eta zamorrua. Golonta gaina zamorrua. Zamorro. Oh. Hil naiz bai. Hil naiz eharki bai. Baina erorketa oso asekibila zan, Nik ustet eraztu nigabe ere posible izango zala. Eta hortik, numaita jute dengoa, Ostia, ojo, Enaiz, onda etorri leku onta, baina gogora hoi naiz histori hortaz. Atea da horrea juteko. Nun? Bai, zea dago atea. Nun dago atea. Arrotu gabe, Bale. Hemen babes haukeu. Zu bolantzako. Hain lehenengo zarimako erreskuratzea. Eta objetu batekin itxutzeare bai, Mate una estazio. Uf. Hostia, gorra da tipoa, Hostia. El toro mecánico, Ara! Zein etorri zegoen atzetik lata ematea, me caben Dios. Joder. Me caben Dios.
Zuana jarri behar dugu, klaro. Zuan eraztunare behar dugu hain. Eraztun gehiagi, Ez du zaila ematen. Ja, baina, bueno, arrez da, Bai, hor ez harrapatzea kontua. Ez harrapatzea kontua. A ver, de vinculación. Zea bat hartuko, ja nazka naiz, vinculación da historik. Efigia bat hartuko edo antxe hartan. Eta, subana. Ardezagun efigia etxo bat, hogeita betze euzkeu. Egiko surkerin. Nundek azaldu da gaizto, goiti bera eroi da. Goiko tipoa. Goiko tipo regela. Beitu utazio zelebante. Hauetako panolioa da. Kolpe batekin hiltzatu ere ze. Baina, kolpe bat gastatzea. Hortan. Beitu utazio zelebante. Vale. Arimak lokalizatu baiteu. Fondo ondare. Gazen. Hemen zer dago? Beste bitxo bat, bidia! Hostia, Arimak. Bi batea, bengaia. Iko adeu. Batekin nahikoa ez da, bi. Oso xelebrea da, Oso xelebrea. Oso xelebrea kontua. Hor objetu bat, gran alma de caballero. Beste bat. Vale, horre ateatze beha. Anillo del halcón. Bueno, ate bat dagoela esate bilargik, baina, a ber, ate hori nun daun, Ez jarri bere muturan aurrin. Hemen, gofre bat. Anillo de cuarzo de llama gehi bat. Ule! Hau da ez, bai, baina, gehi bat. Gehiago, itauna, o ez. Ez dakit. Hain bigarren zomorra hemen deu. Etzen honateiko nahi iristeko bilargi. Belasko lao. Bakit nondik iriste zan unea. Bakit. Ona. Zer datoz? Bai, hobea da, gehi bat. Zer datoz zure mezuk berandu edo? Berandu goiristea, ez? Zota atzerapenak egin ustean izala. Ez da izango anuntziok Me caben zotz. Beitu, bueltaka. Mandon asuntoagatik. Joder. Bueno, Arimak nun. Hau toki txarren do ingurun bueltaka ibiltzako. Bai, alaxe da ba. Ez, lasai.
Arimak! Arimak! Ai! Ai! Jondi Arimak. Dios! Refreska bingot. Baina, bueno, a ver, 4.000 hori maglazian, Hola jartzako ez da, eta xio. Jatxetautan hau gaina, eta horrin berreko indet, zulo hortan inberreko indet. Bakit, oen ja no iristena izan. Hortik junda iristena, ez... ez da nola esplikau. Bani joa, ilargi ikusteko. Baina nik bakit, nondan. Menda, bueno, handik ingon salto zen, mingutxo hartukoet. Eta mendik... Leike... Ez? Ez ba? Ez ba? Hemen egon gabe neon ni? Ola. Flipante. Objeto hori hartu, hor bedelo jorjo. Bedelo jorjoto. Hemen egon gabe neon, flipantea leko, flipantea. Objetu balenengo, ez dakigu zer dan, ez dugu ikusi. Ate bat dago. Ola. Non sartu zea? Ez dakit. Oina flipante. Jo, ba, banan, akatu erko ditut zomorro gokoen. Eta ez naiz baunta etorri lekunta, Kabezatz. Baina hilargi, ez esate zenean ate batetik jute zala horrea. Ze ate? Eta ze 8 kuarto. Vale, venga, ba. Az gaitezen lehenengo gien. Ez! Jode, la hostia. Norbaitek esan zen. Gotzen zea lehenengo bosa? Astentxori hartzen zenula hortik? Bai, goatzen nahi, noski. Goateko naiz ba? Ate hori! Ta bosa baino lehen, ate giltzatu atzeon. Kaixo, tekmi. Ongit hori? Oidek, amiga. Jo, goatuko naiz ba, hortaz. Zer kontatzu, dekmi? Zertabiltz? Claro. Hauek ja ez dira ateatzen. Ja, 120 aldiz akau ditut eta ez dira saltzen ja. Mengo txaitxo, ixaxo, horiek. Claro. Ba, guazen. Bueno, ikusten salto indare erraz iristen itzala. Baina hor ez dakit zonalde berri bat zeon, ze hostia zeon, zeo bat zeon, hauze. Vale, hau, hor dago batea bakit. Eta hemen dago, bosak hau genuen lekua. Baina baltzu giltza. Eukiko teeton ezkeo, baldek izema giltza eusketen. Bai, baneuken. Has usado llave de hierro. Jo, ba, enun erabat espero eukitzea, baina... Zer ez aldo hasi berzuzko gola botatzen, no? Behidan una hartu zean. Bai, arrazoi. Hola. Hostia.
Eoskorrak eta nazkarrik dira, Suzko lagotatzeitue, ez dago aguantatzeik. Ez da iristen, ez da iristen. Hostia. Ba, hostia, batek entzen horrek. Hoen azkarri batzu dira, Insoportable dira. Joder. Bueno. Etorkizuneko uste taure. Piska txetatu gona honeako. Beraz. Daukeu. Apunta bain baitut. Hau nola. Boske. Eske azal gorra dute. Oso gorra. Vale, hau da. Bosque de los gigantes caídos. Torre del Cardenal. Eta hemen ingo duna da bat beko zutako zomorrok igo gailutik eta bi aklarauko altzeak edo apuntegin bai, aklarauko naiz eta bi da hemen bertan baina noa joan behar deu? Ba nik uste dela honea hemen hau pasa etza guatzen hemen ilargi zeola eske mentxe da bai, mentxe da hau hau da bestea bai, nik akabo inun bai, egia ba, horrea ate hortatik sartzeko etorkizunen etorri behar deu erregen simbola lortze daunen eta hortxe dago kontua hori da, apuntatu nahi nuna bueno, bide batez, atxean alde txiki bat ingoet gero jarraitzeko lagunok, oantxarte eta maiulako pozua katuneraztuna izan da horrea jun izan, ilargi, horrea jun izan hori ditu hemen dauket hori da, erakutsi ez nahi ez nizun gauzatako bat hori hemen dauket bitu Sepultura de Santos arratoian lekua jak oki, ontsen ator lagunok
Kaixo, berriz ere. Apuntatzen bukatukoet, ja. Bidea apuntatzen. Beko zutako zomorroko egoila tunek. Eta... Zubitxoa pasata. Eta listo, ja apuntak hartu diteu. Ez dakitena, ondo apuntaten bifurkazione en ruinas lehen. Ze bifurkazione en ruinas... Bosque sombrío zen barrun dago. Claro, hori de jarri merda. Bazpare. Zaigula, etorkizunen oain bezain... Pixko horrebiliko gean. Jakin da erreza da, baina... Zea da, bifurkazione en ruinas... Bosques sombríos. Vale, hau ja prest dago. Ez apunta hau zekeo txagoatoko nuntzon. Bai, dan apuntatu hau, ja. Jargi, dan apuntatu hau. Nio, alde harra, atena zu, tonto. Zu nuntzoa, ze jargi? Nuntzin doa zen? Muelle de nadie ez, hau pasau zenun. Fortaleza perdida, hemen, fortaleza perdida. Hortu da gutxora era, bai. Bai, ataizut alde txoa. Karo, ordu gehiago jokatu ditut. Hori da, asunta. Bastante gehiago, ni joko negarrapatzen haunen ja ez da guzteik. Eta, bueno, beraz, bagoaz, gaurko zuzenekon azken txamparagoaz, eta hori izango da Ruinas Sombrías. Jazarleak inpurtzildu nitzun zonan. Ostia, nire jazarleak inpurtzildu nitzan da, enun akabo azkanan. Horrea, jomerko nuke goain, zonalde horri baten hasi beharren. Jazarleak inpurtzildu nitzan horta. Pena norbaitek ez duela ikusiko, baina hori, klaro. Hoi nuntzan. Hau zan, Salón del Corazón de Hierro, hau zan, bai. Ze joku guapoa, por cierto. Uf, vaya pasote. Ikerri ja. Ez zen unakatzea lortu, keo, ha? Purtzildu nintzan dalde, inun. Hemen, egongo azai. Bueno, ez da zai duten, beha... Urbiltza zenen beha saltzea. Bendo. Venga, jazarle, gaur beste pazientzia baten entorri naiz. Hostiakoa sartu dit, gezke hasi gaia. Jazarle, ator. Hostia, eske behitu zenbat, ezkentze duten bat ez, Eske behitu, Ara, haure etorkizunen etortzeko lekutan apunta horreten. Bai, uxe imeratz. Argi eta garbi. Hau, inteligentzekin jokatzea lagunok. Naiz purtzilduko, etorkizunen bultako naiz, eta kitxo. Apunta autotzeko dugu, jazarlea. Gaina, hobeto da norbait daun baten itea hori. Kenio bezala. Beak, ezke jazarle pro da, bai. Norbaitek zeatu bintun. Salón del Corazón de Hierro. Gaina, kristona, esantzean aurreko bosa erreza, zaila zala, baina jazarle erreza ala nien itzela bizi jokatzen, ikustezu ez erreza dan. Venga. Naz purtzilduko.
Vale, Salón del Corazón de Hierro. Salón del Corazón de Hierro es. Da. A ver. Torreón de Hierro. Salón del Corazón de Hierro. Corazón de Hierro. Tauda, jazarlea. Oraindik falta joko hontan. Bastante falta oraindik, Oso ondo, oso ondo. Anuntzioe. Ai, la hostia. Irrazio, nietorri sensei. Hacemos... Bagoaz aurrea, jokontan, Horazio. Bitu ya non nabilen. Ruinas sombrías. Bosques perdidos, hortik. Niz batzen zonalde orokorran izena. Bosques sombríos. Bosques sombríosen, ruinas sombrías. Kaixo... Barkamenak beste behin, anuntzio bat ikusarazteagatik. Pentsatzen nun zehatzea, desafiliatzea, baina gaur primesitu batzuk sartu izke, Horazio, eta ja, dirua jarri die begi aurren, brillatzen nola, gling, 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 eta bueno, ba, uste izango gala mendik aurrea kontua, ba, ikusuntzulei gomendatzea izuet adblockak erabiltzeko, ez ikusteko anuntziok, eta segi aurrea. Altura betan ja ezintzea, desafiliau. Ez dakit, baina hausnarketa fasena. Eta... Horgoiko... Horgoiko... Gofrea, jo nahi dut. Ostia, horrek maldizinua emateula, beste jarroi hauek. Ondo indezu siesta, Horazio. Ez dizu molesta unere jardunak. Txaiatu nahiz bajuse goitzeiten. Trozo de titanita, hueso de dragón petrificado. Opa. Pero erigea berrize. Hostia. Hoi nundi da? Ah, handik. Musika queriendo siesta. Ah, ondo. Ondo, espero, ondo izatea. A ver. Hostia, sartu jorrez. Maldizinua. Ah. Eta akatu behar nago, azkenean, nahi beste maldiziokin. Joder. Ah, hemen dago. Ez du itemek maldizio norka? Ja, akaso, eraztuntxon bat edo. Akaso, oin biratuko eta. Eraztunak inena oso ondo ekipauta, seguru hor nabilela salto iteko da lehenen bilen bezala. Bai, ez nahi londo. A ver, maldición. Belarren bateo, musgon bateo. Ah, baina horiek... Pan para hoy hambre para mañana, dia. Nik nahi dut... Zea, nahi dut. Eraztun bat, oina... Ah, bitu, hau, hemen dago. Resistencia a la maldición. Joder, no abira naiz. Eta bestea ze kodiziosa edo... Hau.
Belarren bate, o musgon bate, o... Vale, venga. Joder, ese lato son tipo... Vale, a ver. Mendik hasi gara. Mendik hasi gara, eta horrena... Lupito hauek... Bazutik endu berra da. Vale, sorgin parria. Mendau. Vale, un mal diseño. Alma de guerrero valiente. Piedra de cierre de farros. Bi farros ya gaur, Bi farros. Eta horiz, horrela, jarrita. Puf, kendu bate. Arkoekin apurtu jarroiak. Ah, vale. Hori laguna da. Ah, hostia, laguna alda. Joder, que gizon gaizto pintau, ke? Vale. Ez zait asko gustatzen zaun alde hau, onartu berrauket. Grazio berezik egiten. Bueno, veneno eta maldizio on leku guztiko ezela, ez? Danoi gertatzeigu. ¡Ah, me cola! Fragmento de titanita, trozo de titanita y piedra de rayo. Venga. Jack. Hostia. Guadaña, oscuridad. Bueno, también diga atatzeko ze. Lokatzo egiten sartu gara dago, gustatzen nahi hori, Naiz lokatzalea, ni jokuntan. Gero atea leike lokatzontatik. Ah, ez da lokatza, ondarra data. Bueno. Kaixo. Bai, laguna hau. Hau gero txaitu itea, Egunon. Kanzotz. Jantzik atiuskak. Ah, usar rama de antaño fragante. Usar rama de antaño fragante. O rama de antaño fragante. Quest bat egin behar da. Eta... Zuk bakizu nolan quest ez erabili. Behan du irakurri etorazio. Behan du. Horazio, behan du. Eta zuk bakizu quest hori nola dan, Horazio. Zer ez dut inoiz quest batin, da noiz bat imerko betez. Igual. Naiz gogoratzen. Hostia. Kontuz baina hil gabe, Ze buru gabea tipoa. Baina non gaztau erabili duzun hori bai. Erramaina antaño fragantea. Armadura de bengal, guantes y botas.
Igual gehiore bauzket, Horazio. Nik rama de antaño fragante asko biltze ditut, Igual ez, igual ez. Igual ez... Igual ez daukat gehiago. Nee. Nee. Baina, rama de antaño fragante gehiago lortzen, ala. Osa, ez da aukera betiko galduko, ez? Zuk esateazun hori... Hasieran ez da ikusi beste figura bat? Ez? Hau! Nah. Nah. Hori ez. Bertze bat. Zutonduan onduan. Enez konturau. Ah! A ber, zutonduan ondokoa. Beitza jongo naiz, arrun esatezun. Hemen azpina. Ez dut ikusten, Horazio, zuk esatea zuna. Salto bat inbiar dozu. Ze hori, salto hori? Un zutondora. Bai, mendo zutondua. Eta? Noin behar salto. Bale, baina aurrera. Ah, mendik. Ah, mendik. Bai, hola, hostia. Hortik esatezen nun? O bestaldea. Ah, hau esatezen nun. Hau esatezen nun, eskuma. Hoi esatezen nun. Ez. Hau, ez, eskuiko hau, oain aurren dauketena bai, ez? Danok atzerapenak ingusten izate. Fijo anuntzikoatik dala, mekaben zotz. Hau esatezen nun, ez? Horazio? Jesus Kelio, txika, bai. Bai. Vale. Hori. Vale, mendik salto in behar da. Eta mendik pasatzeko rama de antaño fragantea. Ze. ¡Au! Baina, ¿qué camino está bloqueando? Ze, paretekoa? Hor bide bat dago edo? Aurrera segi. Nondik? Kabenzotz. Hor gaztau. Ja, ez dauket. Igual mulo bat oztopatzen dabil. Muro ilusorio bat, o? Cago en Dios, joain falta. Antaño fragante falta.
Orduan sopitas. Apuntau dakazuneako apuntetan. Ez, giltza bat ematen dau. Vale, Vale, orduan ingo duna. Apuntauko ez zutondo, da zutondotik eskubita. Vale, apuntau ingoat. Zean, apuntetan. Bosques sombríos. Ruinas sombrías. Antaño fragante eduki behar da. Venga. Hau da, apunte pila gaur, Ruinas sombrías. Ze hostia indet. Borrau indetela mezua. Kaben dio, Behat saltxitxa hauek, eta mobil eskasau. Bosques sombríos. Ruinas sombrías. Zutondotik. Eskubita. Antaño fragante. Venga. Ruinas sombríasen bado, antaño. Bado, rama de antaño fragante bat. No jodas. Ruinas sombríasen hemen? Eta ze izango aiartu etena edo beste bat? Eta bakizu nun, ilargi? Bakizu nun, ilargi? Ze, hemendi bera noa jutezea? Oh, jonio, ze bat? Kofre bat? Perno mágico. Topauko zu beste bat. Igual hartu zu, ja. Bai, posible da hartu izana. Una se encuentra pasada a la hoguera Ruinas Sombrías, dentro de un cofre junto al conjunto de Mago del León. El camino está bloqueado por un gilipollas. Ba, nik uste baietz, nik uste baietz. Hora, hemen beste bat. Kofre bat daukela honek. Kaben zotz. Badago antaño fragante falta. Agara bentzera. Tipo zoro bat. Igual kofre hortan no. Bai, antaño fragante bat berdet, kofre bat irikitzeko, beste antaño fragante bat hartzeko, ez? Zeitz esan duzu? Baneito? Baneito? Nik? Baneito? Epa, piedra de cierre de farros. Jack, alma de guerrero valiente. Jack. Gaizki ulertuko neban. Ja. Kontuz, oso kontuz. Hola. No dejo flipa, ore.
Venga, hemen beste bat, nahikoa dugu, Piskat aloien tribuko dira ze hauek, Mostrenko hauek. Zein azkantek dian, hauek. Akatu Bernabeu, me cabe en Dios. Ah. Me cabe en Dios, me cabe en Dios. No estea. No, este traidorea. Zakit. Hemen dago. Vale. Vale, bain, ez da nahi da leku txar baten hil. Ze... Ze harim asko dauzkedea. Uste handik bosa da, hola. Hemen goian zertan. Ara, Geralt derribia da hemen. Eta Geralt. Wait, you dirty rat. Ze harroputza, Harroputza. I remember you. Don't you scare me like that. I thought you were him. Gerardo... That bastard with a ring lives in Brightstone Cove down the way. I'm gonna find him and settle the score. For the good of the world, I won't let that bastard live another day. For the good, I won't. Rata despreciable. Epa. Vale, a ver. Hamazazpi mila behitut, eta 3.000 nago, Igual ja, dauzketen harimakin hortu gordeta inventarion, iristen naiz. Beraz bain kontuz. Jode, me cago en Dios. Kontuz da zulo bat eroi. Esan duten aina. Hostia. Masa de alma dirigida. Altare hauz, Ara? Look how far this undead has wandered. And a very fit undead you are. And like every undead, oh my, don't mind me. But if you find the need for a truer the dark is still nascent within you. The dark. Hau iluntasunan prailetxoa deu. Vale, hemendik horreatzea. Lehen egon lekura, beraz. Zen, venenua edo ez? Ke ba? Nimen beldurrak venena bengo nitzalak onda. Zer da hori? Oh! Si! Zer dago? Venenua o ze hostia dago?
Ze izorro ditela. Kaben zotz. Txanoa izorro ditela. Arma apurtzen dizu, insensato. Nahiko gorrotagarria kontua, Hauze, hauze. Ostia, zemadia, zemadia. Ai, ama. Ara. Ate bar hori parean. Ate bar. Está cerrado. Ate bat. Ate bat hor parean, bai. Beitxita. Hori izan behar nun giltza? Osos. Titanita centelleante. Hori da. Kabenzotz. Very nice. Salto egin. No. Ah. Nondik. Nondik salto. Mendik. Venga ya. Venga ya. No me jodas, Horacio. Amala humillar imagen, hola, Broma zan, vale. A ver. Guazen berriz, goiko alde horta. Jo, eskerak nahi zen... Zutondo neseitzeko apunte du naiz, eskerak estaten txorakeri hori egin. Ze hau ja nahiko garbi daukuzun alde hau. Eta... Ja, esa eusu, maldizinio bat zikina. Vale, zulo hau ez dugu esploro. Ah, leku iguala da. Vale, leku bea da. Maldición, wey. Hostia, hostia, hostia. Hau nondik atea dira? Vale, hemendik zoze baldao. Hori da nire galdera, ez. Ez, beraz, ustez boseako bidea bakarrik gehatzeala. Bai, eta bueno, beste... ate hori. Hor utzi duen ate hori. Vale, bosa hemen do. Enaiz sartuko gain. Ulertuko zuen bezala, ze harim asko uzket esku harten. Inbeatena zutun da jun.
Maldizio zarroi, Latosoa, Vale, zutondo gatoz. Eta... Arima asuntoa. Zer da, basura... Vale, listo, iritsi gara bergenun maila. Pasare bai. Vale, beste... Niveltxe bat igo, eta aurra seiko dugu. Oso. Ondo, aguante igo eta gozera. Hoi da. Bearer of the seek, lest this... Eta 2000 gehatze geha. Hostia, zea... Kaskoa konpondu behar dugu. I knew you'd be... Bueno, horrena ya arma hobeto daiken. Zetz. Ez, trozo de tritanita, falta zaigu. Ojo. Ez arima bat dela, trozo de tritanita magauket. Don't waste my time. Epa. Eskotako kaskoa jantzikoet, gero gogoratzeko hor daula. Eta zein behar nun, vale, harimak hartu. Txoen, gran, igual ez, gran ondixo horra izangoa. Hostia, 3000, You work. Cago en la puta, etzan narimagatik, zeatik zan, titanitatik zan, gaizki ikusietela. Lerdoxan horra izan aizor. A ver. Eta hau, jazta, Hostia, da bain 5.000 harima. I'll be around if you make it. 5.000 emat ite, uzketan 5.000... 5.000 zan. 7.000 eta 700. Ez da gitzein noen. Egin launok. Honek 5.000 emango izkit eta gran alma de grego valiente honek zen bat. 5.000. Venga, eso es farmeoik ez. Ja, beharretena bauket. Bearer of lest... Venga. Azken aldin gemak ez dut erabiltzen nola, ja, ez duz asko azketen. Enaiz inoiz situazio horta iristen. Jesus, zipilatzen hon inventarion, bai. Tonto, pilatu india hor. Zero sekretu ni. Osea, hombre, efigie bat. Eta gero, gemak edo bomba hauek. 6 bitxo. Ia bomba hauek ia... Ez duela asko, jokun hasierantzian igual erabilgarri gok. 42 dauzkat. Eta 42 gema baita, zen kasualidadea. Eta zenbat efigie, 29. Ondo, venga. Oso ondo gabiltz. Sobran. Dana sobran dugu. Beraz, bosea. Saiakeratxo bat itea, bihurtela orden nabil. Saiakera pare bat eta listo. Venga. Beste saio emankor bat gaurkoa daukok. Gaina apuntek hartzen hasi gea. Vale, speedrun bat boseaino.
izan. Ara, solita joa. Xoli. Xoli. Ba, Xoli atzetik etorri zeko zego, baina ez gaitu harrapauko. Xoli. Ruti hau. Agur, Xoli. Bale, hau zea da, lehen ikusi duen personaje horren antzeko bosa, ez? Bueno. Recuerdo que ez dela inzailare. Arroain historik botatzen hasteanen. Buah. Hor libratu naiz de txiripa, Momentu txarren hasi naiz sendatzen. Zailare, baina nierrezarez, Bai, uste desagertzeanen... Itxuan, juntza, bai, pixka bai. Uste desagertzeanen... Ondarre leku gogor baten gainen jarri garte gula, ez? Bea gure azpitik ez azaltzeko. Lasaiago hartu. Gazte? Bai, saioko naiz. Eske bain gogo duket pasatzeko. Esan etzala momentua eta zea, baina... Bain gogokin. Ja, eman dit. Hemen jartze bana ezin dit. Ezin da, azpitek etorri. Ostia. Vale, lasai hartuko du. Kabentzotz. Kontuz. Tasio, kontuz. Tasio, kontuz. Nondik azalduko da, nondik... Handator. Kontuz, tasio, kontuz. Jodek, ustekadeko kolpe asko sartzizkit. Zein goteu. Buah, ze txarra hori. Me caben Dios. Ala, kontuz bestea. Uf. Ez. Ikustea zailarez dala, baina errezarez. Kontutan hartzeko gauzatxo asko dauzke. Ostras, buztankada eman dit. Kontutan hartzeko gauzatxo asko dauzke. Gero hostia, ez duz hartzen eta arda guitea. Justo pasako nuke ba, baina... Biruta 20 da makita. Minutu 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 20 da makita. Minutu
Hazen zupe. Harin bakitzaz que te importa. Buf. Buf. Esto es mega vendidos, mandiotela. Vale, ondo. Ba, hor, harrapatzalen bazaitu buztanakin hilda agatzeza, Seko hilda agatzeza. Vale, lasai, Hostia. Gogo dauket ez duzu bukau da gemak hartzen azteko. Ondabil. Kaixo, zer moduz? Ia zuzenekoa amaitzekotan nator, ezta? Bai, alaxe zatoz, Atenea. Zemuz. Kaben dios. Alaxe zatoz. Mentxenez, boss honekin flipatzen. Uff. Kontuz zain. Mierda. Hilda nao igual. Tranquilamente hilda nao. Intoxikau inaiz, envenen auta. Uff. Kabenzotz. Ba, kriston gripe edo COVID edo ez dakit. Baina ben ondo. No jodas, ate, animo. Ia ondo rekuperatzean, kauen die. Eutxi. Zait eutxi nahi izatezean. Ilargik edo zuri, Atenea. Ez dugu jakingo inoiz. Ba, animo. Haber ondo rekuperatzean. Hotza hauekin da igual oztu ingo zinean. Bueno. Bai, pasaden astean hasi nintzen gaizki sentitzen eta asteburuan potxo. Ilargik bio izatezion. Ba, Atenea, justo gaur ilargikin itzein datenen esan diot, aber noizkun behar duen zu bisitatzea. Eta pixkat, nik oain jutea bentsatzen nola, bendu nola, baina ilargi pixkat, hotzakin pixkat akojonuta dago. Onar dezagun, beldurtuta dago. Eta beak bereatik udaberri arte itxoingo luke. Pixkat asuntoa epeldu arte. Baina, ez dakigu zu noiz arte gehuko zen Andorran, ze dakigu Nafarroa bueltatzeko asmo dukezula. Beraz, ba hori da gure kezka, Atenea. Bueno, eski harimak ez dut hartu lehenko, ze... Ez dago. Nafarroaren momentuz potxo ere. Nafarroa bueltatzeko plana atzea gota ezu momentuz. Atzera bota dugu, bai. Zer da lata? Me caben dios! Kontura behar nun ba, buztanak entzatorrela, baina... Uff. Vale. Momentu ona, rekuperatzeko. Ba, ez lantoki berrian hasi delako lanean, eta ea zer gertatzen den... Oso buztan traidorea du. Ba, ea zer gertatzen den, ate. Ea.
Ai, bustana, bustana, bustana! Uf. Bueno, bigarren fasea iritsiko ginen, honezkeo. Ez dakit gauza berri egiten hasikoa, no ez? Ostia, hor, ostia... Sorta politxa sartu dut hor, Ah, nola jazitzen hor. Ze pasada bosa ez, bai, ekistu nada. Beitu nola auketen, beitu nola auketen. Binga, binga, binga. Naika la escorpión. Ona, bai, momentu... Beitu harrapatu indet, bere ulgune bat harrapatu etor, momentu baten kiston kolpe bila sartu izkiot. Eta... holaxe, holaxe. Holaxe. Zale, hortik bidea dago. Zutondo bat, mesedez. Bai, ondo, tope. Bale, hemen beste historik ez da hola esango nuke. Borroka plaza hau. Zezen plaza hau, Scorpion plaza hau, eta... Aurrea. Hostia, Iritzait bidean, hola pareten batetik, baina... Ez du maten. Scorpion plaza, jajaja. Ba, hemendik usatik izte gela farros asko behar dian leku batea. Eta horreako bai, norbait eta holako peinitan laguntza barko dula, orazio mutu bat, hola. Ze hemen farros timo asko dare. Baina, bueno, lehenengo goza zutondo bat topatzea da. Eta, jode, zutondo haze. Oso txetauta, no? Uste duen bezala. Esto mato ya naiz. Guanteletes mastodonte oxidado. Bigorri gotzen hasi behar dut, ja antzematea armadura fuertegok erabiltzea ondotoreko litzaiak gela. Zutondo haze? Zutondo ego lorrazpien dago. Piedra de prisma. Zakit zertako dan. Bai, zutondo hemen dago. Beti garloke zutondo bat bosa hildako tokin, bai, hori egi da. Eta, hau da, tregua de Girm. Tregua de Girm, leku berria. Hostia, eta ja, urrengoa iazea da, Sepultura de Santos, arratoian lekua. Ondo gabiltz, oso ondo gabiltz. Eta honekin amaitutzat, emango nuke zuzenekoa, betire. Heraldo de Esmeraldan eskutik nivel bat igota. Baukuzu baten bat Twitchen? Raid iteko. Edo ez. Venga. Bear. Igo ezagun. Fuerza. Ez, bigor esan dut, bigor behar du. Bai, bigor egotzea. Bigarren kafeak azu nahi bazu. Bueno. Bigarren kafea ingo jo, zetik ez. Vale, hau zin da betu momentuz. Ba, mentxe, maiteko litzake historie? Historitxo bentxe amaituko litzake gorkoz lagunak. Edo, fondon itxaso barraro ikusiz. Eta... raid dingo dugu, bigarren kafe. Bigarren kafea. Oso proibiliza, etzen un arrexa.
Eskarrik asko. Eskarrik asko. Gaur gaina, hostia. Bi izea, bi praimezito, eroi diala, Kau enzot. Hoi baldakizu batenea, jata. Zea. Afiliatu nitzala, jata afiliau. Eta gero anuntzio kendu ezin da. Eta oin desafiliau ingo naizela esan dut. Eta bi prime sartu izkia gaur. Orduan desafiliatzea lima naiz. No joa diru hori. Inoarez. Inoarez bai, Amazonen poltsikoa. Eta bain bat du auketzein. Zein gozenuk ezokan Atenea. Kiston katxon deitu hau, Ilargi, bere harima Twitcheri saldu dio, Amazonentzat, klaro. Ilargi dauke katxondeo atema honekin. Latza. Latza. Ez desafilia... Ez izan ergela... Utziko nuke. Zer nahi duzu esatea? Ze utziko zenuke? Twitch utzi. Eta Facebook gamingen hasi dola. Aber oferta hon bat iteien, Bueno, lagunok. Gaurkoz, hauxe izan da. Beste batzuk hor kriston dirutza lortzen. Baila, hostia. Lagunok, bagoaz. Ondo izan. Biagoaz bigarren kafera. Ja, jungea.